Gaur 21, mende berriak dakarkigun etorkizuna irudikatzeko lurraldea. Gaur 21, Eusko Ikaskuntzak eta Euskadi Irratiak elkarlanean ekoiztutako saioa. Arazoa ez da berria. Ez Euskal Herrian, ez da mundu mailan ere. Hiriak eta metropoliak handitzen ari diren heinean, herri txikiak itzaltzen ari dira emeki. Izan ere, urteak dira landaguneak biztanleria galtzen duela. Eta ondorioz, enpleguan, azpiegituretan, etxebizitzan, zerbitzuetan edo ingurunean eragiten du. Egoera horren jakitun, Eusko Ikaskuntzak Euskal Herriko landa eremua sendotzea lehenetsi zuen bere liburu zurian. Arrate Arinda, Eusko Ikaskuntzako sozioekonomia alorreko arduraduna. Eta nahi dugu hiriaren eta landagunearen arteko harremana birpentsatu. Eta landaguneari bere rola eta bere funtzioak aitortu, landaguneak daukatelako funtzioa bai elikaduraren aldetik, bai ondarearen aldetik, euskararen arnasgune dira, eta funtzio horiek aitortu eta babestu behar ditugu. Lurraldearen oreka lortzeko helburuarekin, azterlan bat egin du Eusko Ikaskuntzak gaindegiarekin batera. Gipuzkoako udalerri txikien egoera sozioekonomikoa ikertu dute, landa eremuko herri txikiek bizi duten errealitatea ezagutzeko eta aukerak identifikatzeko eta plazaratzeko helburuarekin. Julen Landa da gaindegiako ikertzailea. Esan behar dago, herri txiki bakoitzak problematika propia dituela, beraz hemen kontua ez da oberen dagoena eta okerren dagoena aipatzea. Nagusiki bilatzen duguna da problematika zehatzak mahai gainean jartzea eta horren aurrean herri bakoitzak ikusi beharko du bere problematika propio horri nola egiten dion aurre. Herri txikien errealitateari argazkia egiteko, lau adierazle sorta hartu dituzte kontuan, metabolismo demografikoa, kohesio soziala, sozioekonomia eta ingurumena eta metabolismo soziala. Bilduriko datuek, Gipuzkoako herri txikietako bizilagunek pairatzen duten egoeraren inguruan, hainbat datu esanguratsu jarri dituzte mahai gainean. Aspektu ekonomikoari dagokionez, herri txikiak dependentzia handia dutela eskualdeko edo bailarako industria gunetara, eta bertan enplegatzen direla bereziki herritarrak. Honek ze ondorio dauka adierazle sozioekonomikoetan, bereziki desoreka handia dagoela gizon eta emakumeen errenta mailan esaterako, ez? Bai eta langabezia tasan edo aktibitate tasan, ikusi daiteke diferentzia oso nabarmena dela emakumeen eta gizonen artean. Eta bereziki herri txikietan nabarmentzen dira problematika horiek. Oinarrizko zerbitzuen irisgarritasunaren inguruan adibidez, Gipuzkoako lurraldea nahiko orekatua dagoela deritzo gaindegiako ikertzaileak. Zerbitzuen eskuragartasunari dagokionez, egia da Gipuzkoa herrialde trinkoa dela, eta bide horretan herri txikietako biztanleek oinarrizko zerbitzuak gertuago dituzte. Dena den, daude kasustika konkretuak, Beizama bezala eta Lehintzkatzaga bezala, oraindik ere aurre eskola zerbitzua bertan ez dutenak, ez? Eta horrek herri txiki baten biziraupenari begira oso garrantzitsua den faktorea da, ez? Herri bakoitza mundu txiki bat da, eta bertan bizi diren bizilagunak dira euren geroa erabakiko dutenak. Hala, ikerketaren bigarren zatigan, herri txikietan garapenaren bidean aurrera eraman dituzten zenbait esperientzia bildu eta katalogatu dituzte. Nik uste dut problematikei aurre egiteko gako nagusia herrian bertan masa kritikoa sortzea dela. Hau da, herritarrak beraiek izatea, beraien bizi proiektua herrian bertan garatu nahi dutenak, ez? Eusko Ikaskuntzak hausnarketa bultzatu eta sustatu nahi du herri txikien geroa bermatzeko xedez. Horiek horrela, iraila eta urria artean bi saio burutu ditu Idiazabal eta Beizaman. Bietan ala bietan, herri txikien garapenerako aukerak eta esperientzia berritzaileak landu ditu, artean bi saio burutu ditu Idiazabal eta Beizaman. Bietan ala bietan, herri txikien garapenerako aukerak eta esperientzia berritzaileak landu ditu eta ekimen konkretuak proposatu ditu, Arratarin. Lurralde orekaren ekimen honekin proposamenak landu nahi ditugu eta politika publikoetan eragitea nahi genuke. Orain burutzen ari gean egitasmo honetan eta jardunaldietan konkretuki beste helburu bat ere jarri diogu izan da pixkat nahi dugu saretu gai honetan ari diren arituak eta adituak. Ikusten dugulako, herri txikietan oso garrantzitsua da elkarren berri izatea,
eta dituzten arazoak konpartitzea. Eta baita ere soluzioak, esperimentazioa, praktika onak, proposamenak eta bar. Atzeko egun hauetan bildutako gogoeta eta hausnarketekin sustapen ekonomikoa eta trakzio soziala helburu duten egitasmoak biltzen dituen katalogo bat eratuko da. Guztia Euskal Herriko herri txikien argia itzal ez dadin. Eusko ikaskuntza, geroa elkar ekin.